Naia, egoitzoekideak goizeko 3:00 atzarri du, mustikak hiltzen laguntzeko. Naia hasita, launako plak kopla hondian. Lehenik musu ta fereka, ta gero laguntza seka, utzi loiten eta moldatu, ni ez naute sistatzen da, ni ez naute sistatzen da. Nabila jeri jarraikan, tiran altxa hortik aikan. Hau ez daukagu oso normala, hau inbasio bat baita. Hau inbasio bat baita. Lo egin nahiko nuke nik, ta hil itzazun bakarrik. Nahi bezain bat, hil egoit bainan, egin ezazun isilik. Egin ezazun isilik. Isilik eginen dut alaren abil lasai. Zuk lo egin naizenuke bai, baina maiteak nik ere bai. Baina maiteak nik ere bai. Desegokia jajera, deseroso egoera, saloinan ez da mustikarik da, berazoaz kanapera, berazoaz kanapera. Egina dut alegina, baina zeburuko mina. Flixa erabilia alko nuke, ekologista ez bazina. Ekologista ez bazina. Mustika hilketan maizu, zazoaz gustora aizu, itzordua guk biak goizean, ta kontatuko dirazu, ta kontatuko dirazu. Ezin dut ongi konpreni, beraz arreta eskeni. Aukera behintzat egin ezazu edo mustikak edo ni. Edo mustikak edo ni.